hause proiektua ez da bakarrik, hause edifizio edo galeria bakarrik, monumento bezala. Baizik eta beste gauza askotan ere, eta horretarako getxostarren partizipazioa oso garrantzitsua da. Alde batetik gukingo gauzatxoak hemen materialak eta, bueno, kabiltz ikerketa batzuk egiten, beraia, beste aldetik oso garrantzitsua gure plan guztietan edo gure plan orokorra beste aldea, jendea. Zer esan duen behar eta ze aportazioa egin behar.